Van Gogh margolariak esaten zuen, gorriarekin margotu zituela bere kuadroetako eszenarik indartsuenak. Gaurko egunaren eszenak ere horrela margotu ditut nik. Maitasunaren kolorea. Gaur maite zaitut esango diot pertsona bati. Horra hor nire erronka. Diseinatzaile batek esan zuen. Zalantzak dituzunean, gorriz jantzi zaitez. Gaurko egun honetarako, nire zalantzarik handiena, pentsatu, marraztu gorriz. Eta kezkak alboratu. Zagarrak, tomatea, piperrak, aranak, marrubiak, gereziak... Zer gehiago esan behar dut? Janari goxo pila gorriak dira. Gorria erabili da eskolan zuzenketak egiteko, gaizki dagoen esateko, erabili dezagun gorria gauza garrantzitsuak identifikatzeko. Zuk ikusten duzuna, besteak ere ikus dezan. Nire erretratu bat egiten badiate noizbait, gorria erabiltzeko esango diot egileari. Eta gaur kalera ateratzen balimazea eta semaforo gorri baten aurrean gelditzen balimazea, kalkulatu zazu zure bihotzaren taupadakin zenbat denbora pasadan.